Beno, bideo honetan jarretuko dugu antzekotasunarekin eta ikusiko dugu aplikazio bat. Planoak, mapak eta maketak. Bueno, gu plano bat daukagunean edo mapa bat daukagunean edo maketa bat daukagunean, azken finean bi irudi antzekoak ditugu. Planoa eta errealitatea dira bi irudi antzekoak. Planoa txikiagoa eta errealitatea handiagoa, bai? Hau da, errealitatea eta planoa edo mapa edo maketa bi irudi antzekoak dira eta garrantzia handia hartzen du distantziak, bai? Eta horretarako plano batean eskala ematen digute. Normalean eskala planoaren izkina batean idazten dute. Hemen dago adibidez plano honetan, mapa honetan, eskuinaldean. Eskala bat 2.450.000, hau da. Hau dago idatzita. Eskala 2.450.000. Eta zer esan nahi du eskala hau? Planoan distantzia bat neurtzen baldin badu eta distantzia hori zentimetro bat neurtzen baldin badu, errealitatean benetako distantzia izango da 4.500.000 zentimetro. Planoan zentimetro baldin badira, neurketa hau ere zentimetro izango dira. Planoan neurtzen baldin badu milimetroak, errealitatean ere zenbaki hau izango dira milimetroak. Planoko zentimetro bat dira 4.500.000 zentimetro errealitatea. Ikusiko dugu adibide bat. Adibide honetan, jakin nahi dugu plano hau erabilita Malagatik Algeciras-raino dagoen distantzia kalkulatzea errealitatean eta planoa eta eskala erabilita. Horretarako erabil dezakegu hiruko erregla bat. Hiruko erregla erabiltzen badu jarriko dugu bi zutabe. Lehenengo zutabean planoa jarriko dugu eta bigarren zutabea errealitatea. Lehenengo lerroa eskalarekin beteko dugu. Hau da, planoan zentimetro bat, errealitatean izango dira 4.500.000 zentimetro. Bai, eskala jartzen dugu. Eta gero, bigarren lerroan zer egingo dugu? Eskatzen digutenez Malagatik Algeciras-era dagoen distantzia, hartzen dugu erregela bat, eta neurtzen dugu distantzia hau erregelarekin. Malagatik Algeciras-eraino dagoen distantzia erregelarekin. Eta ikusten dugu 2,5 zentimetro neurtzen duela. Plano hau zuen liburuan daukazue eta liburuan neurtu dezakegu eta ikusi nola 2,5 zentimetro neurtzen duela. Eta realitatean izango da izan. Noski, hiruko erregela hau zuzena izango da. Eta orain, hiruko erregela hau ebazten lortuko dugu errealitateko distantzia zenbat da. Ben, orduan proportzioa idazten dugu, 1/2,5 berdin 4.500.000 zati x, eta proportzio hau ebazten dugu. Hau da, isa berdin 2,5 bider 4.500.000 zati bat. Kontuak egiten ditugu eta hau ematen du 11.250.000 zentimetro. Zenbaki hau nahiko handia denez, kilometrora pasatzen dugu, kobratu zentimetroi lehenengo bi leku mugitzen dugu, eta izango da metroak, eta gero beste 3 eta 112,5 kilometro, hau da, neurketa neurtzen dugu unitate egokiena, bai, kasu honetan kilometroak, 112,5 kilometroak, kenduta zeroak, 1, 2, eta gero beste 3, 1, 2, eta 3, 112,5 kilometro. Bestela ere, hiruko erregla egin ordez, planteatu dezakegu zuzenean proportzioa. Eta proportzioa osatzeko erabili behar dugu zatiki mota hau. Planoa zenbakitzailean eta errealitatea behean, orduan. Berdin jartzen dugu hemen eskala, planoan bat, zati, errealitatea 4.500.000. Berdin, planoan esan dugu Malagatik Algeciras-era dagoen distantzia 2,5 zati x. Eta hau ebazten da eta gauza bera lortzen da 2,5 bider 4.500.000 zati bat. Hau da, 112,5 kilometro. Bueno, orain ikusiko dugu beste aplikazio bat, planoa, mapak eta maketak. Kasu honetan izango du planoa eta realitatea daukagu. Bai, adibidez, sukalde hau daukagu. Eta kasu honetan jakingo dugu planoko distantziak eta realitateko distantziak. Eta eskala aurkitu behar dugu. Ez dakigu planoa zen eskalan dago eginda. Bai, eta jakin nahi dugu eskala. Nola aurkitzen da? Bueno, adibidez. Gure etxeko sukaldearen planoa daukagu. Eta hemen sukaldearen luzera neurtu dugu eta ikusten dugu 4 zentimetro neurtzen duela. Hau da, planoan 4 zentimetro neurtzen duela. Orain, errealitatean ikusten dugu sukaldearen luzera 4 metrokoa dela. Eta galdera da, zein da planoa egin den eskala. Badaukagu, sukaldearen luzera planoan 4 zentimetro dela eta errealitatean 4 metrokoa dela. Bai? Orduan, zelan egiten da.
Bueno, lehenengo eta behin datuak idazten dugu. Planoan 4 zentimetro dira, eta realitatean 4 metro. Lehenengo pasu izango da, bi neurketak unitate berdinak jartzea, biak zentimetrotan. Orduan, 4 metro dira 400 zentimetro. Eta orduan, zer gertatzen da hemen? Zer egiten dugu? Zuzenen egiten dugu zatiketa hau. Zenbakitzailean planoa eta izendatzailean errealitatea. Hau da, berdin, planoan 4, zati, errealitatean 400 zentimetro. 4 zati 400. Zatiki hau ziplikatzen dugu ahal baldin bada, eta kasu honetan zati 4 egiten dugu biak, eta ematen du berdin bat zati 100. Eta honek ja ematen du eskala. Orduan, eskala idazten dugu modu honetan. Eskala 2 puntu, zenbakitzailean dago bat, bat, 2 puntu, eta izendatzaileko zenbakia 100. Hau da eskala. Planoko zentimetro bat, dira realitatean 100 zentimetro. Agur.